Nabigiun iziriz, itxasoa navigaziora irikitzeko prozesioarekin hasiko gara. Erromatar imperioko itxasportuetan egiten zen martxoan. Navegazio denboraldiari hasiera ofiziala emateko. Prozesioaren xedea da Motozko itxasontzia guretaratzea, hainbat eskaintzarekin. Iztillaga zuriaren ondoan egingo da eta ekintza nagusia edo koloniapesia, hitz greko honekin hasten zen navegazioa, hementxe bertan izango da 7etan. Prozesio honi buruzko informazio ugari dago. Horien artean, Apuleio idazlearen deskribapena dago. Bigarren mendekoa da. Perfecta de los veedores y sobre todo de un equilibrio perfecto entre la escrima, técnicamente la escrima del uccello. Este es un combattimento entre Retiarius con la red y el Secutor con el escudo, que es la lucha que yo y Lupus por las tardes haremos verdaderamente con nosotros. Es un concepto. Nice.